2023ko azken zenbakian, urtero egin ohi dugun bezala, urteko kultur emariari eman diagu begirada. Lehenik bi artikulu nagusi datoz. Iratxe Retolaza, kultur ikerlari eta eragileak, Euskal Hezkuntza Sisteman, Euskal kulturak 20. mendean zehar izan duen lekua, galdu duen lekua eta izan beharko lukeena aztertu du. Bigarrenean, Jon Urtzelai, kultur kazetari da soziologoa, kulturaren ikuspegi estrategikoaz ari da. Egun indarrean dauden kultur politikak aztertuz eta kritikatuz. Ondoren, balantze tematikoak datoz. Oiana Arana, Gorka Erostarbe, Jon Errubio, Andoni Imaz, Libe Mimentza eta Eli Pagolak idatzitakoak. Eta 8 irudigileren lanak. Eider Eibar, Aspi, Esprai, Patxi Gallego, Paula Estevez, Marine Arbeo, Dani Fano eta Joseba Larratxe. Zenbaki osatzeko, 2022ko liburugintzaren azterketa dator. Eta kontrastalean, Don Kanpistolonen irudia. Josu Martinezen Bizkar Soro filmari buruzkoa.